Apirilaren 19an Intxortako erresistenteen egun ospatuko da Elgetan. Intxortan borrokatu zuten gudari eta milizianoei omenaldi egingo zaie bertan. Apirilaren 19an denok Intxortara! 11. zikloa izango da urtengoa eta urtero moduan ekimen honen zergati nagusia ikasleak izango dira. Musika protagonista duen egitarau oparo hau ikasle, irakasle, guraso eta udalaren arteko elkarlanari esker sortu dute. Aukera moten dozkula herritxarrei, musika eskolak bere heziketa lan hori kalera eta eratzeko bai. Azkenean ikusle eta publiko askongana iristen da, eta heziketa hori gainera plazerran bitxartez eta gozamenakin lotzia lortzen da. Zikloa Domekan hasi zuten dantza eta interpretazio tailer batekin, eta ikastaro bera zapatu honetan egingo dute berriro. Ikastaroak baina ez dira horra maituko eta trikitia berritzeko proposamen bat ere jasoko dute ikasleek. Trikitixai laguntzeko perkusioko ikastaro bat, perkusio ezberdinak erabiltzeko, kastainuelak eta kajoiak eta pixkat modu ezberdin baten laguntzeko trikitilariai. Urtero moduan ipuin musikatua ere antzestuko dute musika eskolako irakasleek eta organo naiz dantzako ikasleek euren emanaldia egingo dute. Ostegunean dantza kalera aterako, guazen denok dantzara ekimenarekin, eta bai pentsau bio bebai laguntza izango dutela, trikitilarien laguntza eta bereziki txistularien laguntza, ez? Aspaldi bergan ez da ikusten dantza eta txistua eta guazen astera, ez? Organo eskola dauku ja urte batzu dia, eta aurten be izango da kontzertua Zierbetan, larun batian 25an, goizeko 11etan. Domeka izango da egun handiena. Egun horretan musika ez ezik kantua ere kalera aterako dute eta. Aurten pentsatu ginuan kantua be kalera etarabia ginuala. Orduan igande datorren igandian, atzaldian, arratzaldeko 6 izango da lehen saio hori, kantua kalera, hor parte hartuko dabe eskolako abesbatzak eta baita gazte orfeoiak. Pixkat ikusteko gure ikasleak etorkizunean badaukela aukera kantatzen jarraitzeko. Eta horren ostian, Zazpitxerretan Iralakalian, egongo da martxa kalera ekimena. Horre Zumarragako konboak eta musika eskolako konboak, ingo dabe saio bat, rock saio bat. Hilabetea Bergarako bandak apirilaren 26an eskainiko duen kontzertu didaktikoarekin itxiko dute. Antolatzaileek aipatu moduan, ziklo honekin denok gozatzea eta aldi berean zerbait gehiago erakustea eta ikastea espero dute.